Ez, ez dakit ondo esango duen, ez da, baina esango duen, voze naue como us otros, ola zuetzara besteak bezalakoa. Eta hor, bueno, ama gaixo eta zahartua duela eta gizon bat itzultzen da etxera, eta hor, ba, bueno, ama tratatzera edo datorren alako petrikillo, ba, brasildar batekin harreman moduko bat edo biziko du. Eta hoiesek dira, labur esan da, bost historioen laburpenak.